Bideo honetan ikus dezagun nola ebakitzen den zati bat interesatzen ez zaigulako, behin grabazioa egin ostean, ikus dezagun hemen eginda dago, ikusten da uina, eta orain erabakitzen badugu ebakitzea, horretarako badakizue hemen ditugula erremintak, editatzeko erremintak, hause egin behar dugu, narraz eraman guk nahi dugun punturaino, demagun onaino kendu nahi dugula. Behin hautaketa ikusi eta gero, egin behar den gauza bakarra, hau sakatzea da. Botoi hau ebakitzeko, mozteko, beraz klik egiten dugu eta ikusten den bezala automatikoki desagertu da dagoeneko zati hori, hautatu dugun zatia. Nola geratzen den orain fitxategia modu berri honetan, erresa da, klik egiten dugu, bagoaz hasierara erreproduzitu. Kaixo, egun ongi zioi. Ikus ezagu, ikusi aldugu emaitza. Kaixo, egun ongi zioi. Simplea da, operazio hori nola mozten den zati bat Audacity.